Bideo honetan ikusiko dugu zer den konfigurazio elektronikoa. Aurreko bideoetan ikusiko dugu zelan atomo batean, erdian nukleoa dagoen, nukleo horretan protoiak eta neutroiak kokatzen diren, eta inguruan azalean elektroiak. Eredu atomiko hori deitzen da Rutherforden eredua, eta garai batean egokia izan zen, baina ondoren etorri ziren aldaketak. Eta hemen komentatuko dugu aldaketa nagusia, eta gaur egun nolabait erabiltzen duguna. Elektroiak ezin dira nola nahi egon nuklearen inguruan. Badituzte arau batzuk. Lehenik eta behin, elektroiak ez dira kokatzen atomoaren edozein distantzietan. Egon behar dira distantzia jakin batzuetan. Eta hemen ikusten duzu zelan jartzen dugu n berdin bat, n berdin bi, berdin diru, n berdin zazpira arte. Orbita horiei deitzen diogu maila energetiko. Esaten dugu daudela zazpi maila energetiko, nolabait zazpi orbita. Eredu planetarioaren nahiko antzekoa da. Hau da, eguzkia eta inguruan planetak. Eguzkian eta inguru daude orbita batzuk eta orbita horietan elektroiak kokatu daitezke. Beraz, orbita horiei deitzen zaie maila energetikoak. Orbita horietan elektroiak ezin dira edozein tokitan egon. Egon behar dira leku finko edo jakin batzuetan. Eta leku horiei deitzen zaie orbitalak. Izatez, esaten da, zonalde horietan elektroiak aurkitzeko probabilitatea maksimoa dela. Hau da, ia ziur elektroiak zonalde horietan agertuko direla. Nik hemen kutsen bidez adierazi ditut. Ez da inondik inora horrela gertatzen atomo baten barruan, baina azkenean hau da guk nolabaiteko eskema bat izateko gure buruan. Beraz, inguruan daude orbitak deitzen direla maila energetikoak eta maila energetiko bakoitzean daude orbitalak. Eta ikusten duzuenez, hasteko orbital ezberdinak daude. Badaude orbital batzuk direna gorriak kutsa bakar bat direnak, badaude beste batzuk hirukoitzak direnak, beste batzuk boskoitzak eta beste batzuetan zazpi sartzen dira. Gainera, lehenengo maila energetikoan bakarrik dago honelakoa, bigarrenean ja daude bi mota, hirugarrenean hiru mota eta laugarrenean lau. Bost, sei eta zazpigarrenean ondoren komentatuko dugu zer agertzen den, baina agertuko dira baita ere, hau bezalako bakutsak edo orbitalak. Zer gehiago? Zelan azaltzen dugu hau guk ulertzeko, metafora baten bitartez. Guk esaten dugu hau dela hotel bat, hau da lurra eta hotelak baditu zenbait solairu. Lehenengo solairua, bigarrena, hirugarrena, laugarrena eta zazpira arte. Hau da, maila energetiko bakoitza izango da gure solairua. Imaginatu hotel bat, lurra, lehenengo solairua, bigarrena, hirugarrena, zazpigarrena arte. Solairu bakoitzean egongo dira logela ezberdinak. Kasunetan dago logela gorria, logela urdina, logela berdea eta logela horia. Eta logela bakoitzak edukiera ezberdina izango du. Logela gorriak badauka ohe bakar bat. Eta esaten dugu, kutsa honek dauka kutsa bakarra, ezta? Horrek esan adierazten du ohe bakarra daukala. Aldiz, urdinak dauzka 3 ohe, berdeak dauzka 5 eta azkenik horiak 7 ohe. Beraz daukagu hotel bat, solairuekin, solairu bakoitzean agertzen dira logela mota ezberdinak, zergaitik agertzen diren horiek eta beste batzuk ez, berdin zaigu. Gu dakiguna da horrela gertatzen dela. Eta gainera, logela bakoitza dago gorria, urdina, berdea eta horia, bakoitzean agertzen direla ohe kantitate ezberdin, honetan 1, honetan 3, honetan 5 eta honetan 7. Eta gainera, ohe bakoitzean 2 pertsona sartzen dira. Pertsonak izango dira elektroiak. Hau da, lehenengo, hau bezalako logela batean agertzen da bakarrik ohe bat, beraz 2 pertsona agertu daitezke. Aldiz, urdin honetan, nola 3 ohe dauden eta ohe bakoitzean 2 elektroiko kada daitezkeen, orduan 6, modu berdinean hemen 10 eta honetan 14. Eta gainera logela bakoitzak badauka identifikatibo bat, letra batekin adierazten dugu. Logela hau izango da S, hau izango da P, hau izango D eta hau izango da F. Beraz, gure atomoa hotel batean bilakatu dugu, bakoitza izango da, dauzkanak 7 solairu, solairu bakoitzean daude logela mota ezberdinak, ohe mota ezberdinekin, eta fijo beti gertatuko dena da, ohe bakoitzean gehienez 2 elektroi sartu aldirenak, orduan gure elektroiak, gogoratu horreko ariketetan litioa, berilioa eta oxigenoan, azkenean 8 elektroi, 3 elektroi, elektroiak gure hotelean sartuko dira. Eta galdera da, baina zelan demonte sartzen dira elektroiek gure hotelean, hau da, zelan dakit nik elektroi bakoitza ea logela honetan edo honetan sartu behar dugun? Horretarako dago gauza bat deitzen dela Molerren diagrama. Eta Molerren diagrama
itxura erraro hau dauka. Vale. Ulertu behar dugu zera adierazten duen. Lehenik eta bain hartuko dugu bat S2 zenbaki hori. Vale? Bat S2. Hemen agertzen dena. Eta jakin behar dugu zera adierazten duena. Lehenik eta behin agertzen den zenbaki handi honek adierazten du solairua. Edo maila energetikoa. Hau da, esaten digu. Lehenengo solairuan S logela bat dago eta logela horretan sartzen dira bi elektroi. Hori da honek adierazten duena. Lehenengo solairua S logela eta logela batean S logela horretan bi sartzen dira. Lehen ikusi dugun bezala S logelan beti sartuko dira bi. P logelan beti sartuko dira 6. D logelan beti sartuko dira 10 eta F logelan beti sartuko dira 14. Vale? Ikusten duguna da lehenik eta behin Molerren diagramak esaten digu solairu bakoitzean zeintzu diren aurkituko ditugun logelak. Lehenengo solairuan S logela bakarrik aurkituko dugu, bat gorria. Bigarren solairuan, bigarren maila energetikoan aurkituko dugu S logela eta P logela. Beraz, honetan bi sartzen badira eta beste logela honetan 6, ja badakigu bigarren solairuan 8 elektroi kokatu alditugula. Lehenengoan bakarrik bi. Hirugarren solairuan, daukagu S logela, P logela, D logela. Beraz, 2 gehi 6 8 gehi 2 10 sartzen dira 18 elektroi hirugarrenean. Eta horrela jarraitzen badugu, laugarrenean sartzen dira berdinak gehi 14, hau da 32. Eta ikusten duzuenez, 5., 6. eta 7. Solairuetan hurrengoa gertatzen da. 5. da laugarrenaren berdina eta gero joaten dira logelak galtzen. Vale? Hau da lehenengo ideia, zelan kokatzen ditugun hau. Eta hemen agertzen diren gezi gorriak, azkenean izango da, guk izango dugun gida jakiteko elektroiak zein ordenetan kokatu behar ditugun. Hemen jartzen du hasi. Lehenengo elektroiak kokatu behar ditugu honetan. Bat S2 deritzon logela honetan. Ja bi elektroioiek kokatu ditugunean, hemetik hasten gara. Eta hurrengo bi elektroiak hor kokatu behar ditugu. Demagun elektroi gehiago ditugula, jarraitzen dugu. Hemen kokatu behar ditugu 6, hemen hurrengo biak, eta horrela jarraitzen dugu egiten, eta helduko da momentu batean, zinetan ja gure elektroi guztiak kokatu ditugun, eta horreri ditzen zaio konfigurazio elektronikoa. Konfigurazio elektronikoa da, gure atomoaren inguruan dauden elektroiak nola kokatzen diren, maila energetiko bakoitzean, orbital bakoitzean, eta zeintzu diren betetzen dituzten solairuak eta logelak. Hemen, adierazita dagoena da, honen berdina, hemetik hasita, bat S2, bi S2, bi P6, jarritut, edanak lerro jarraitu batean. Hone ditzen diogu Molerren diagrama solairuetan, eta hone dituko diogu Molerren diagrama jarraitua. Vale, zergaitik egiten dut hau, gero konfigurazio elektronikoa eskatzen digutenean elementu batena, horrelako itxura daukalako, ez honelako itxura. Baina, azkenean hau da interneten lortu ezakeguna, da Molerren diagrama. Hemen agertzen diren zenbaki hauek, orain komentatuko zertarako balio duten, momentuz lasai. Orduan, joango gara adibide batekin, eta nik uste adibidearekin hobetu lortuko dugula. Adibidea hurrengoa da, ematen digute N dela nitrogenoa, eta ematen digute bere bi zenbakiak. Txikiena beti goratu izango dela zenbaki atomikoa. Beraz, nahi dugun lehenengo pausua konfigurazio elektronikoa egiteko, bere izenak esaten duen bezala da, zenbat elektroi dituen gure atomoak. Vale, nitrogenoaren kasuan badakigu Z balio du 7, hortaz izango ditugu 7 protoi, hau horreko bideotan saltzen dugu, eta nola ez denez ezer agertzen hemen goian, badakigu neutroa izango dela, eta neutroa bada protoi eta elektroi kantitatea berdina da, beraz, 7 protoi baditugu, 7 elektroi. 7 elektroiekin zelan geratzen da konfigurazio elektronikoa? Hasi behar gara hemetik, hasten gari dazten. Bat S2, idatzi dugu hemengoa. Vale. Zenbat elektroi kokatu ditugu? Bi. Lehenengo solairuan S logelan bi kokatu ditugu, baina 7 jarri behar ditugu. Vale, jarraitzen dugu. Bi, S, bi. Marraztu dugu baita ere, hau. Zenbat elektroi kokatu ditugu? 4. Lehenengo solairuan bi, bigarren solairuan beste bi. Baina heldu behar gara 7 arte, eta idazten dugu. Hurrengoa, bi, P, 6. Hemen agertzen dena. Baina, kontuz, bi gehi bi 4, gehi 6, 10. Pasatu gara. Horrek esan nahi du, logela honetan ez direla leku guztiak okupatuta egongo. Beraz, bi P6 jarri beharrean, jarri behar dugun zenbakia, azkenean da. Bi gehi zenbat emango du 7. Izango da, 3. Beraz, hemen jarri behar duguna da, 3. Bi P, jartzen dugu bi P, 3. Bi gehi bi 4, gehi 3, 7. 7 elektroiak kokatu ditugu modu honetan, beraz nitrogenoaren konfigurazio elektronikoa
hau izango da. Bukatzeko, zertarako balio dute hemengo zenbakiak, erresteko edo laguntzeko. Kuprearen kasuan, esaten digu, dauzkagula 29 protoi, bai, 29 da zenbaki atomikoa, Z berdin 29, beraz badakigu dauzkagula 29 protoi, eta nola ez den eskarga elektrikorik agertzen, esan nahi du atomoa neutra dela, beraz dauzkagu 29 elektroi. 29 elektroi hauek kokatu behar ditugu, eta joan gara, bat S2, bi S2, bi S2, baina, zenbaki, hemen, gudakiguna da, onarte 30 egiten dutela. Beraz, onarte 30 egiten badute, eta guk 29 kokatu nahi baditugu, idazten dugu onarte guztia, bat S2, bi S2, bi P6, iru S2, iru P6, lau S2, eta iru D 10 idazterakoan nola hauek 30 izango ziren, baina gu 29 ditugu, bat gutxiago, iru D 9. Eta hau izango litzateke kuprearen konfigurazio elektronikoa. Beraz, labur bilduz, atomoaren nuklearen inguruan elektroiak jokatzen dira, maila energetiko ezberdinetan, maila energetiko bakoitzean orbital ezberdinak daude, hau da, logela ezberdinak, orbital bakoitzean OE kantitate edo azpierbital kantitate ezberdinak egongo dira, eta OE bakoitzean bi elektroi kokatu daitezke beti. Horrek ez du esan nahi, hemen ikusi dugun bezala, hemen bi P3 esaten digu, fijatu zaitezte, bi P3 esaten digu, bigarren solairuan P logelan. Horrek esan nahi du, bigarren solairuan P logelan. Gaude logela honetan, eta hiru bakarrik kokatzen ditugu. Logela ez da guztiz bete egongo, zergatik, bestela bi P6 jarri beharko lukelako.